pasone baina narako oso zan, ia zelan goien eta lago osatuta saltzeko, bueno, izan mazkari bat egoala gonbidatena, alusatu zebenez, betorrien azkaria da, eta hori importanti izan da. Engoten ala, dokumentazio azkari buruzko jardunaldiak izan da, guk dokumentazioa zelan ulertzen duen esan. Eta argi daga, zelako desastria da zen. Gure enpresa, ez da enpresa bildurgarri handizia, eta bide utzunia dakoz. Utzuni horreta izan da. Bueno, horien da, hain dala hogei urte zertan, zan gune bat, zagoziamen gero horieneko zentzia, edo... Zuetako txapak izan, bai, entzuten da, entzuten da, Bueno, debagoien hain dala hogei urte bezan, mugimendu desente zeuan zertan, eskualde bat, horrek zuzen dozu ezartu batzuk, Arrasate Prez, Barren, Berrinara, Libeko Kale, hainbat aldizkari, hainbat mugimendu zeuan, baina ezer bateratua ez, bakoitza beran etxetik aldana egiten, ezta? Horreko juru hori, imprimatezan, euskera utzian, urtero, baina ala zabe, desente dize goitzeko posibilidadiak ikusteziak ja orduan, endala hogei urte. Horrekontu hori zeukan, eta horren beste kasetari, gaur bildurgarri gehiago bazitza dago, baina horrekontu eta bai kasetari zen, eta joangoa ikusten. Dut nozu zelako horrena hori azeren lehen, ez da gizu desortu duzu ezen, baina holako azien, bai, ez da narreza. Bueno, estrategia dokumentala hau zan, zero. Papelak jan itzen nintzuan gogoan. Batez da papela itzen nindalako, baina papel azpizan izin jaz. Papelerako eta papelan azpizan era beria. Betetik oindala hogei urte be ATV azizan martxan, tokiko telebista bat, bizilagun horrentako, ez egon, herri guztietan telebistai, baina ere txaboletan eta eskoriaztan eta arrasarren bai, horrek batuta sortu zen gedora goiena, orduko jurua demera ordu bete izango zen egunean, eta oso tokikoa zen. Oso zentraturak esan. Estrategia dokumentala, bideo pilo bat, eta ezer gutxiago kastoi bat desartuta. Horren dala bai urte internet, bilagoteko abizkorrak izan, gure papan nintzen du, horren dala mazir urte, baina gu ez. Dala mazir urte dut ezen izan zen internet. Zuen dako, igual, natibo digitala, zariela esaten dabe, ja internetek izaietako jentia zarielako. Ez da gure kasua. Horda, estrategia dokumentala, ez egual. Oin dela marrute zer? Oin dela behi urte ikusi, oin dela marrute zer? Bueno, goienkaria sortu za, papelian ikusten dozu esorri irudi batzuk, hiru egizin eguna, ja papel formatua, periodiko formatua, asteroko martxa, zeratu den bide, tekalizazioa, amagotekariak, pentsatu duzuen eskualdetan beharako batzuk egongo dira bateratuta ez garen eskualdeko proposamenako dira pantalla lako gure ustez, eta herritxik eskualdera saltzen duna. Herriak astu badi, baina eskualdea pentsauta zala informazioarako gune aproposetutaiko bat. Zaitxik, zegu, gertutasuna balio erantzia hundin moduan. Bueno, estrategia dokumentala zintzan, honetara gazabina. Artxibatzera, eta batutan, sortzen ginen periodiko papel guztia. Hola da, honela marrute hona zan. Handikan bera egiten dira papelot, Gure dokumentatzeko modu hau zan. Telebizan zer, goite sortu zan, gure lehen mundian goiko txikixa, estandu handitzen zan, eskualde maia zabaldu, 25.000 biztan dindako, eta eskualdera zabaldu egiten egin bidez bai. Oin, estrategia dokumentala hau. Ondikan behar asko tira itzen duen leku bat gainera. Dana batuta, bat abestian gainean. Irratizan antera. Gura konsoinu artxibo guztian gaineranak batuta. Hortzen dira egutxik erabiltzen. Bueno, ez da Euskari erratian eta Euskari eta zilarnak, baina gurean mintzak ganazte ditan da batik. Goienak hau zer da? Bueno, gaur ja albiztegi batzuk egiten dauz desentekoak, honetan hori lortzen ja artxibo zer batekin, hori irudi batzuk egiten dozen telebistako gauzenak, sarria da importantia da bai guretzako, gero eta importantia gero ikusiko zuen moduan,
sari eta telebista askotan batzen dira, gubezatako peio zabala egunero webcam txiki batekin lortzen dugu eguraldi zean moten, telebistarako, irratirako baten da, eta baita sarirako be. Programa telebistako asko dara zarian, eta papel hau da ikusteko bestelari ze formatutan eta zeitzen da bezan. Ez da, goiena ipatu dut, eta batundako,